Klase hasieran aipatu ditugun indarrak edo aipatu ditugun Newtonen legeak. Gu autobusean edo gu kotxean goazenean. Kotxea badijoa, baina klaro, gorputzak batzutan aurrera egiten du. Gorputzak noiz egiten du aurrera? Ba, gorputzak egiten du aurrera segurtasun uhala jartzen ez dugunean. Kotxeak frenazo egiten du eta guk aurreraka egiten dugu. Ba, guk kotxearen abiaduran goazelako. Orduan, hau da Newtonen lehenengo legea. Guk ez daukago indarrik, guk bagoaz aurrera, kotxea frenatzen du, baina guk ez dugu frenatzen, guk ez dugu indarrik sentitzen. Hori da Newtonen lehenengo legea. Lehenengo legea. Eta hemen daukazute adibide bat. Horregatik, segurtasun uhalak, segurtasun uhalak garrantzitsua dira. Hemen daukazute adibide bat, objektuarena, hau animazio bat dauka ariketan, eta bueno, animazioarekin ikusten da, politago ikusten animazioarekin nola frenatzen duen kotxea. Aurrekoan, gorputek aurreraka egiten du, eta bigarrengoan Bart Simpsonek aurreraka egiten du. Eta orduan, kasotan, aurre, lehenengo egea, gauza bera da, bueno, zabera, kasu honetan daukagu Homer Simpson, eta orduan indar bat daukagu aurreraka, eta berak ere aurreraka egiten du. Kasuetan bigarren legea aplikatu dezakegu. Daukagu mugut bat, indar bat, eta mugitu egiten da. Kasu honetan indarra daukagu. Ilargian lurrean baino txikiagoa da pisua, zergatik. Ba, pisua da indarra. Indarra da masa, bider, azelerazioa. Masa da materia kantitatea. Horra, materia kantitatea berdina da. Hau, materia kantitatea berdina da lurrean eta ilargian, eta Jupiterren eta Saturnon. Gertatzen da, hau, ezberdina dela. Azelerazioa. Horra, ilargian, azelerazioa. Hau, ezberdina da. Hau, ezberdina da. Eta honek, grabetadea ezberdin izateak eragiten du indarra pixua kasu honetan ezberdin izateak. Orduan, ilargian lurrek baino txikiagoa da pixua. Zergatik, ba, materia kantitatea berdin izan arren, ba, erakarpen indarra txikiagoa delako. Azelerazioa txikiagoa da. Orduan, garrantzitsua da, masa eta pixua bereiztea. Masa da materia kantitatea. Pixua da indarra. Pisua da indarra. Orduan, listu, zer den indarra, pisua, zer indarra, pisua, eta zeran materia kantitatea. Zer dio bigaren legeak? Ba, bigaren legeak dio, ba, masa, bikitza baldin bada, kasu honetan masa baldin bada bost, eta masa baldin bada hamar, ba, guk indarra bikoitzen behar dugula, ba, mugitzeko. Horren, masa aldatzerakoan, indarra egin behar dugu bikoitza. Hori da bigarren legeak, F, indarra, proportzionala dela masarekin. Gero eta masa gehiago, ba, indar gehiago egin behar dugu. Zake, hau, haunditzen baldin bada, indarra ere haunditu beharra dago. Jupiterren masa, irudun damaraldiz haundiagoa da, zer esan nahi du? Ba, lurrarekin, konparatuz, Jupiter, asko zondiagoa balin badago, masa berdina izango da lurrean eta Jupiterren, baina pisua haundiagoa izango da. Zergatik, ba, azelerazioa Jupiterren grabedade indarra haundiagoa dalako. Azelerazioa edo Jupiterren G, baina Jupiterrena, asko zondiagoa izango da. Osea, indarra haundiagoa da. Indarra haundiagoa. Indarra handiagoa izateak esan nahi du, pisua handiagoa dela. Handiagoek masa gehiago aldute? Ez, hori Arkimedesek esan zigun. Arkimedesek esan zigun, handiagoek ez daukatela zergatikan masa gehiago eduki behar. Bueno, handiagoek, a ber, gaizki esan dizuet. Ez behar, batzuetan bai.
gauza bada masa eta beste gauza bada dentsitatea. Agian nik burua azkarregi joan zait. Orduan, litekeena da, antzeko volumena izan eta masa ba, berdina, ala ezberdina, dentsitatearen arabera. Orduan, dentsitateak eragiten du, dentsitatea da masa eta volumenen arteko erlazio, eta orduan, biak hartu behar dugu kontutan, hartu behar dugu kontutan masa, eta hartu behar dugu kontutan volumena. Orduan, dentsitatea da, askotan kontutan eduki behar duguna. Dentsitatea dalako masa zati volumena. Orduan, hori da pixka bat hemen, ba, daukazutena jarrita, masa eta dentsitatea. Gorputz batu, ba, merkurioak dauka dentsitatea altuagoa, alkoholak dauka 0,8, olioak dauka 0,9, horren dentsitateak, ba, ba, masa eta volumenen arteko erlazioa nola dira ezten digun. Burdinak 7,8, kobreak 8,9, bueno, hemen dauzkazute adibide batzuk, ba, odentsoak adibidez ezurrea, zilarra, beruna, dira dentsitatea altukoak. Gero beste batzuk aluminioa, pixka bat txikiagoa, ura beti bat, da referentzia bat, eta gero olioa bat txikiagoa. Eta harriak ba, altuagoa, baina bueno, harriak diamante 3,5 eta kuartzoa 2,8. Masa eta pisua sinonimoak dira? Ez. Jakin behar dezute masa eta pisua bereizten. Masa da materia kantitatea, pisua da indarra. Hemen daukazute masa, baina pisua ez. Ez daukate erakpen gravitatorerik, baina masa badaukate. Hemen daukazute pisua lurrean. Hau izango da zuen pisua, baina joaten balin bazarete beste planeta batetara zuen pisua aldatu egingo da. Masa berdina, baina pisua aldatu egingo da. Beste planeta batetara. Orduan planeta ezberdinak dauzkagu. Planeta batzuk handiagoak dira, planeta batzuk pisu erakarpen handiago egiten dut pisu handiagoa, eta dira, ba, kontutan eduki behar dezu. Merkurio, ba, lurra baino txikiagoa da. Merkurio da lurraren 0,7. Horda, Merkurion masa berdina, baina pisua txikiagoa. Gainera, Merkurion indarra intxikia da, ez daukala, ez da atmosferarik. Eta gainera, eguzkitik oso gertu dago. Artzarra edo Venus kasu honetan pisu lurraren eta Venusen arteko ezberdintasuna ba ez da oso hondia. Pisua lurraren 0,88 da. Lurra baino pixka bat txikiagoa. Ordan kasu honetan pisua pixka bat txikiagoa izango da. Baina hemen ezberdintasuna oso temperatura altua dagoela eta hori efektu itzela dagoela bensen artizendean, atmosfera oso denso dauka. Eta bukatzeko azkeneko diapositiban, ba, hemen daukazute Jupiter, eta Jupiteren kasuan, ba, Jupiter asko zondiagoa da, eta ordan hemen Jupiterren gure pisua asko zondiagoa izango litzateke. Eta, bueno, honekin bukatzen da aurkezpen hau, eta indarren adierazpena eta dinamikaren legeak. Orduan jarriko dizuet galdetegi bat, kasu honetan ez dizuet ikerketa jarriko, eta orduan galdetegi horretan, ariketatxo batzuk jarriko dizkizuet galdetegi horretan, eta bueno, hori izango da, ba, azarorako izango dezuten ba, galdetegi bat gai honetan. Energia izango da datorren astean landuko duguna, eta baita ere energiarekin jarriko dugu galdetegi bat, ez dugu ikerketari jarriko. Orduan, ba, beti galdetegi moduan, kuestio moduan, ariketatxo batzuk, praktikatzeko, ea ulertu dituzuten Newtonen legeak, eta ea indarren adierazpena ulertu dituzuten, hori jarriko dizuet, aste bete barru energia bukatutakoan, datorren astean energia ikusiko dugu, eta energia bukatutakoan, ba, jarriko dizuet galdetegia, eta hori izango da, ba, urrengo ariketa. Eta hau zan gutxi gora bera, bueno, gauza gehiago, ariketa gehiago ginen nituen, eta ariketa, gauza gehiago, baina, bueno, denbora, ja ama bitardiak dira, denbora kondera nioen mandit, eta gehiago, ba, gehiago ezin dut. Nik ondera nio, espero dut ulertu dezutela importanteena, galdetegia jarriko dizuet, eta ea, galdetegian, ba, erakusten dezuten. Bai, bai, da ikasteko eta bai notarako, bietarako. Galdetegiak ere notarako dira. Ikerketak notarako dira eta galdetegiak notarako dira. Biak dira notarako.
Baina hori jarriko dizuet, galdetegi bat, energiari buruz eta energiari buruz eta gaurko saioari buruz, indarri buruz. Baina hori izango da astebete barru. Oraingo ikerketarena egiten jarraitu, ondo egin ikerketa, eta azaroan jarriko dizuet galdetegia. Bale? Konforme? Ba, oraingo lan bezala jarraitu egiten ikerketa, eta galdetegia astebete barru. Batera jarriko dizuet energiarena eta indarrarena. Konforme? Bueno, ba, eskerrik asko. Eta astelen arte. Agur.